Zeko ordu bat eta 2 minutu maixulana. Ez dago beste modu batera definitzerik, Jokin Altunak gaur Atano 3. egin duena. Altuna eta Errezusta izan dira txapeldun Donostia Hiria torneoko finalean, torneo nagusiko finalean, eta Artola eta Iztueta 22-6 xeatu dituzte. Birrindu egin dituzte, Altuna eta Errezusta ziren favorito, baina izen propio bat izan du partidak. Jokin, Altuna 3. Benetan, aparteko erakustaldia eman du. Aspaldian egin ez zuen horietakoa. Baina, berak soilik eman dezakeena. Ikeragarria izan da. Kolore guztietako tantoak egin ditu, hasieratik jokoan oso sartuta ikusi dugu, freskotasun ikeragarriarekin, eta Jokin Altuna, fresko eta ongi dagoenean, horrelako erakustaldiak ematen ditu. Partida hasiera izan da behar bada distiratsuena, txokoan, airez, zabalean, aspaldi honetan, eta azken boladan, ezker airez eta ezker gantxoaren bitartez, tanto gutxi ikusi dizkiogu Altunari. Gaur berriz, sorta bat egin du, eta 3 gainera jarraian une batean. Atzean berriz, Errezusta oso seguru eta on batekin aritu da, zehazago esan da, ez du pilotari galdu, baina zergatik ez du pilotari galdu Errezusta gaurkoan, aurrean sekulako bermea zuelako. Eta benetan Artola eta Iztueta bi trasalantikorekin aurkitu dira gaur. Ez dago besterik esaterik, askoz ere gehiago izan dira, Altuna eta Errezusta, goitik bera jokoaren alor guztiak bikain maneiatu dituzte, eta ondorioz 12-3 iritsi dira lehen etenaldira. Martxel Iztueta kolpea libre tiratzen ikusi dugu, momentu honean da Tolosarra, baina Jokini ere ez du askotan pilota kentzerik izan, eta ondorioz Altunak gaur egin dituen deabrukerietakoak egin ditu hor, eta Artola berriz aukerari gabe. Aurrean, erabat defentsan aritu beharrean, Jokinen pilotakadak batzuetan ezin eramanez, ezinezkoak zirelako, besteetan eraman, baina larri eta behartuta, eta horrela zaila da, bikote bat irabaztea bakarrik ez aurre egitea ere, eta ez dute lortu. 18-4 iritsi dira bigarren etenaldira, Jokinek bere erakustaldiarekin jarraitu du, hemen gainera Ormabikoaren bitartez pare bat Ormabiko eder egin ditu, ikusgarriak benetan. Eta hemen horma bat daukagu hemen atzean, nik Jokin Altunaren partida horma horretan zizelkatuko nuke gaurkoan, ez daukalako. Orain adjektiborik, hau deskriba ezina da, zer egin duen gaur Jokin Altunak, zenolako erakustaldia, esan dugu, ez bakarrik erremateen, ez erakutsi duen freskotasuna, pentsa, noiz ikusi dugu, noiz bai, noski, baina pentsa ze fresko dagoen Jokin Altuna, pilota lehenengo kuadroan hartu eta ezker sotamanoaren bitartez, saietxetik jota, ez sotamanoz, baizik eta saietxetik jota, errebotean sartu du, buruz gain pasadio lehenengo Iztuetari, eta gero errebotean sartu du. Hori deskribapenetako bat freskotasunarena, eta gero laugarren kuadrotik atzeraka etorri eta egin duen Ormabikoa. Hori da, hori bertan zizelkatu eta gainera nabarmentzekoa izango litzake. Beraz, ez dago besterik esaterik, Artolak eta Iztuetak azkenerako 18-4 zioa zen horretan jada Iñaki Artolari logikoa den moduan Iñaki Artola ernegatuta ikusi dugu, azken finean besteak gehiago direla ikusten duzunean, eta ezina nagusi denean normala da, ez? Halakoak gertatzea, eta ja presaka jokatzen hasi da, erabatila da bizi, eta etzaio ongi atera, baina hori egin behar zuen, ez zuen beste zere eginik hor Iñaki Artolak, azkenerako 22-6, baina txapela ez nuke esango, baizik eta Jokin Altunak eman duen erakustaldia. Apartekoa izan da, gaur gauean Jokin Altunak eman duen erakustaldia, eta atzean esan bezala Beñat Errezusta oso handi batekin. Beraz, esan bezala,
Altunak eta Errezustak 22, Artolak eta Iztuetak 6, Donostian Altuna eta Errezusta Donostia Hiria torneo nagusiko txapeldun.